Zubiri abestia bersortzean helburu nagusisa izan da batez be autoridade eredu horrek eta zabatzeko. Azkenean erregina eta printze eta printzesa gabeko jendarte baten sinisten dulako eta baita horrek atzetik dakarren rol guztiak eta be apurtu nahi ditulako. Azkenean eraldaketa honen bitartez lortu nahi izan duna da bintzete jolas honen zentroa lagunak izatea eta laguntasuneko harremanak izatea. Eta ez hori bakarrik, jolasak berak emuten dozku aukera, bai janariekin jolasteko, baina jolasteko eguraldiekin, jolasteko egoerekin edota sentimentuak eta be lantzeko.